hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara inako asko. Gu bezala aurreritzi gola sartu, matxoaren 14ean zatoz korrikara. Urte osoan bota jantzita, otsailaren batean guztiok korrika. Normalean babelarekin korrika egiten dugu, otsailean lekukoarekin ikusiko gaitu. Lagunak taldea, Nafarroako Antzerki Eskola Nagoreta, zatozte gurekin bat egitera. Guk ere korrika! Pello naiz eta korrika aurkezpen festara gonbidatzen zaitut. Batzen lapoi naiz, eta garbi daukan gauza bat da, euskera irauteko guk ere bai zaharrok ikasi eta hitz egin behar du euskeraz. Orduan, otsailaren batean nire bai aitzan naiz. Egunon, nahiare goztu nauzue. Ni Alemanian nagoelako, bestela otsailaren batean korrikaren festan egongo nintzateke. Zuk ahal duzunez, animatu eta parte hartu. Ondo pasa, aio! Ni Aritzintxoka naiz, gabeko kazetaria naiz, eta nik ere korrika arropa jantziko dut. Haupa, ni Mikel Oñi naiz, eta otsailaren batean dizkretuko dut. Ni Andrea Barno naiz, eskubaloi jokalaria eta korrika aurkezpen festan egongo naiz. Bi, eta hiru. Otsailaren batean zuekin egonen gara, lortzen gaituen euskarari dira egiteko. Kaixo lagunok, otsailaren batean Nafarroako Antzerki Eskolan korrika arropa jantziko dut. Etorri zaitezte, agur! Kaixo, Beneta taldeko Pello Reparaz naiz, eta otsailaren batean korrika aurkezpen festan izanen naiz, jantzi euskaraz. Fertxu Izquierdo naiz, ni ere ekako ikasle izan naiz, eta horregatik, ikasle guztiak bertan parte hartzera gonbidatzen naiz gaitu. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez